Lontxoren lapikoa. Lontxok lapiko bat dandarrez darama beti. Egun batean gainera erori zitzaion. Ez dakigu ondo zergaitik. Geroztik, lontxo ez da besteak bezalakoa. Maitasun handia behar du. Eta batzutan neketsua egiten zaigu. Oso sentibera da. Musika eta artea gogoko ditu. Doai asko ditu. Baina sarritan, jendeak edonora daraman lapikoa baino ez du ikusten. Eta arrarotzat hartzen dute. Kezkagarria ez esateagaitzik. Gainera lapiko honek bizitza korapilatu baino ez dio egiten. Baina gehienak ez dira konturatzen lontxok lan bikoitza egin behar duenik. Lontxok lapikoa pikutara bidaliko luke gusture. Baina ezinezkoa da. Kokoteraino dagoen egun batean, eskutatzea erabakitzen du. Eta luze geratzen da horrela. Pizkanaka jendea ahaztu egiten da. Eta ez diote ezer galdetzen, ez da kasurik egiten ere. Baina gauzak ez dira hain errezak, eskerrak. Badago bai, jende zoragarria. Hoietako batekin topo egitea nahikoa da. Bere lapikoarekin ibiltzeko trikimailuak erakutzen dizkio, bere burua aurrera ateratzeko. Orain, bere alde onak nabarmentzen dira, lontxo berbera izan arren.